nahiko argi zer ikasi nahi daben, eta bueno, hemen eskate MUTX eskaintza dauen edo, hori baloratzen eta iku ezagutzen etorri gara. Formarme sobre la carrera, que voy a decir que es ADE. Zeneten ikasi guztiz, orduan ba, karrera desberdina ikusteko eta inspirazio atatzea. Mangoz informazioa aiga jasoten eta ba, gauza klaro gaiz aizki guztiz.